Irrati libreak landier gorrian. Heldu den urtean, sekulan izan ez dituzten diru murrizketak pairatzen alko lituzkete. Finantzalege proiektuan, frantses gobernuak, elkarte irratiek jasotzen duten FSR deitu sosfuntza eren batez apaltzea aurre ikusten du. Diru iturri nagusi bat galduko lukete, azken 40 urte horietan Euskararen alde aritzen diren Euskal Irratiek. Iparraldeko Euskal Irratientzat, ehuneko 50%koa da gure budjetarena. Gaur egun, 28 langile gira denen artean, eta olako neurri bat aplikatzen bada, guti gora bera, 5 lanpostu gutiago izanen dira. Eta Euskararen egoeraren zat ere, sekulako ostikoa ditaike hori. Iparraldeko 12 elkarte irratiek beren ahengura ahots batez plazaratu dute arratsalde untan ustaritzen gure irratiaren estudioen ondoan, Radio Bon Humeur, Lapurdi edo Mendi Lilia bezalako egiturak ere unkiak izanen dira. On parle aussi de délitement du lien social, surtout en zone rurale où c'est important, ce lien social représenté par les radios. Alors moi je cite souvent l'exemple de la Soule, puisque j'en viens. On a quand même 2 radios associatives et les 2 existent, les 2 vivent bien. Ça veut dire que les auditeurs s'y retrouvent. Irratien eta sindikatuen mobilizazioari esker jardukitze baikor batzu entzun dituzte ala ere, ala nola frantses legebiltzarreko kultura batzordean. Gauza positiboa atela dena, da emendakin bat onartu dutela batzordean, emaitia berriz delako fondoa, FSR, gaurko einan. Sustut positiboa dena dela izan dela babes anitza. Alderdi guziek hasik onartu dute eta babestu dute. Eztabaidek oraindik segituko dute legebiltzarrean eta senatuan ondoko asteak erabakikoak izanen dira elkarte irratien etorkizunarentzat.